Orioko kurrikuluma aurkezteko ekimen honetara. Orain dela 5 urte hasi ginean proiektu honekin. 5 urte ibiltzen jakin gabe noara iritsiko ginen. Jakin gabe proiektua bea ere bukatuko genuen. Eta jakin gabe azkenengo emaitza zen izango zen. Baina ibiltzen hasi ginen. Eta 5 urte ostean esan dezakegu tarteko helmuga batetara iritsi behar. Tartekoa diogu, hortzen muga oraindik ez dugulako hartu. Ez gehalako iritsi hortzen mugara. Tarteko helmuga batetara iritsi behar. Eta ez da gutxi. Ibilbide honetan, une zailak, une gozoak izan dira. Baina oso harro gaude egindako ibilbidearekin. Gaur hemen, Orioko kurrikuluma aurkeztuko dugu. 5 urtetako emaitza aurkeztuko dugu. Baina emaitza baino gehiago aurkeztuko duguna izango da tresna bat. Tresna praktiko bat. Izan ere, azkenengo hilabete arte ere, ez genekin zer formatotan aurkeztuko genuen kurrikuluma bera. Gure filosofiari jarraiki zerbait irekia nahi genuen egin, zerbait dinamikoa sortu nahi genuen. Ez genuen nahi paper batean idatzi eta hor geratzea soilik. Baizik eta zehozer mugimenduan bezala irudikatu nahi genuen. Beraz, gaur aurkeztuko duguna izango da kurrikuluma eta kurrikulumaren tresna bat aurkeztuko dugu. Tresna eraginkor bat aurkeztuko dugu. Baina hori baino lehen iruditzen zaigu garrantzitsua dela ere proiektua ahalbidetu duten hausnarketak edo oinarriak mahai gainean jartzearena. Hau da, 5 urte atzera egitea eta hausnartzea edo behintzat hemen plazaratzearena zergatik sortu genuen proiektu hau eta zer burukin sortu genuen proiektu hau. Horretarako proiektatuko dugu orain dela hilabete eskaz, ikasi Euskal Hezkuntza Aldizkariak antolatutako jardunaldietan egon ginen, eta bertan aipatu genituenak proiektatuko ditugu. Batetik, ohartuta ginen, gaur nerabeek Oriotarron izaera nortasuna ez zutela ezagutzen, lehen familian egiten zana etenda zegoela eta eskolak ere ez zuela bermatzen, beraz, beharrezkoa geneukala Oriotarron nortasuna definitzen zuen horrelako dokumentu bat edo osatzearena. Bigarrenik, kanpotik datozen erasoei eta lomcez ari naiz, desobedientzia egiteko modurik onena gure proiektuak osatzea dela. Azken batean, desobedientzia egin behar diogu horrelako inposatzen zaizkigun lege arrotzei, baina iruditzen zaigu gure bide propioa egitean dagoela gakoa. Hirugarrena, Euskal Kurrikulumari ekarpen bat egin nahi genion, izan ere, izan badugu Euskal Herriko ikastetxeentzako referentzia pedagogiko bat, nahiko lausotua dagoena eta ikusten genuen ekarpenari nahi geniola eta era berean ere gure proiektua esportagarria nahi genuen izatea, ez? Hau da, bestelako herrietan ere gure eredua jarraituz kurrikulumak osatzen joatearena beti ere Euskal Kurrikulumaren erizpe horretan. Eta laugarren oinarria izan zen guzti hau herri partaidetzaz osatu nahi genuela. Aditu ez, aparte iruditzen zitzaigun herritarrak badugula zer esana hezkuntzaren gainean. Hezkuntza ez dela soilik egiten eskolan hemen behin eta berriz aipatu dan bezala. Eta herritarrak modu aktibo batean jarri nahi genituen hezkuntzaz pentsatzen. Hasieratik proiektu hau ondo ateratze baldin bazan modu kolektiboan egina izan beharko zuela. Hau da, ez zuela zentzurik aditu batzuek egitea soilik, baizik eta guk herritarren bitartez osatu nahi genuen proiektua. Gure ustez, herritarrak
direlako ere handi batean hezkuntza definitzen dutenak. Herritarrak dira edo izan beharko lirateke gure seme alaben, iloben, auzokideen hezkuntzaz arduratzen direnak. Eta herritarrok izan behar gera gure herriaren historia, nortasuna, izaera, lekuko hori gure ondorengoei transmititu eta pasako dieguna. Beraz, hasieratik garbi geneukan herritarrekin egin nahi genuela prozesu hau, eta harro gaude esatean herritarrekin egin dugula prozesu hau. Azkenengo 5 urte hauetan horretan tematu geha, eta 11 ekimen egin ditugu horretarako. Hasi 3 hezkuntza jardunaldi osatzeaz, hitzaldiak, gozari tertuliak, ijitoen akordioa bera, bizikleta martxak, eta abar, ez. Eta harro, esan dezakeguna da, herritarrei hitz eman diegula, herritarrek parte hartu dutela eta herritarrek oso ondo erantzun dutela horrelako proiektu batei loturik. Eta bukatzeko aipatu, herri bezala jarraitu behar dugula. Orain dela astebete 10 egun herri gisa erantzun genion inposatutako legeari, herri gisa lomceri erantzun genion, bide batez zoriondu nahi ditugu ere guraso horiek, planto egin ziotenak inposatutako froge horiei, eta zoriondu nahi dugu ere Orioko hezkuntza komunitate bera, emandako erantzunagatik. Bide horretan, aipatu, hurrengo urteak ere, balirudi bide horretatik joango direla, badugula eskarmentua eta bide horretatik jarraitu behar dugula. Herri gisa erantzuten eta gure hezkuntza sistema propioaren bidean urratsak ematen. Eta gaurko proposamen edo guk Oriotarrok osatu dugun proiektua bide horretan kokatzen dugu. Hezkuntza sistema propioaren bidean kokatzen dugu. Bertan, hondar aletxoa jarri dugu. Oriotarrok bakarrik ez gara gai sistema guztia eraikitzeko, baina gai izan gara ere gure proiektuak zuen indargune hori zabaltzeko Euskal Herriko beste herrietara. 11 herrietan egon gera gure proiektua, gure esperientzia aurkezten. Eta egia esan oso harrera ona izan du gure proiektuak. Gure proiektuak ahalbidetu du beste herrietan ere horrelako zerbait egiteko beharra azaleratzen. Beraz, zorionak zuei egindako lanagatik, eta zorionak Orioko herria Euskal Herriko hezkuntzaren plazan dantzan jartzeagatik. Eskerrik asko. Herrixari buruzko jakintzaren transmisioan bauzela utzuniak, ez garai batian bide hori modu naturalian emutezala, familia artian, kalien gixo biltzen ginelako, eta hola, eta gaur egon, klik baten bitartez munduko beste puntiakin komunikaiteko gaitasuna dakun arren, herrikoa bertakoa galtzen ez eta gebitzen sensazioa euen. Kontuan hartu behar dugu, etengabe aldatzen ari den gizarte batean gaudela. Orain dela 50 urte, orain dela 30 urte, gure herriko berria, kontua, ondarea, ahozko literatura, ahoz zabaltzen zen. Gaur egun ikastetxetako kurrikuluma beha, apur bat estatutik eta oso baldintzatuta datorrela, eta bertakoak sartzeko geroz eta aukera gutxi dauzela, hor azken alde izan lomce legia eta holako kontuak orduan zirrikitu horrek topaiteko biharra sumaketan geben. Hemen bizi denak hemengo kulturaren berri jakin behar du, hemengo kulturak ere denen beharra dauka, eta kontestu horretan eskoletatik arutzago honetaz hausnartu egin behar dugu. Gauza bat garbia da, ez baduzu ezagutzen, ez duzu maitatzen. Guretzat eta nire herrian oso garrantzitsua izan da Orioko esperientzia ezagutzea. Nik azpimarratuko nuke Orioko esperientziaren bidez lortu den herriaren atxikimendua. Lortu den eragileak martxan jartzea eta lortu den hezkuntza ardaz moduan jartzea. Eta benetan guretzat egiten ari garen lanari begira oso garrantzitsuak izan dira, indarra, ideiak eta jaso ditugu Orioko kurrikulumatik.
bi aspektu aipatzen die bereziki Orioi buruz, edo Orioko herri kurrikulunan lanketai buruz aiga zenian ez. Batetik izango litzake nola sortu dan, ez pixkat herrigintzatik sortutako proiektua dela, eta bigarrena izango litzake pixkat herrisei begira gai horren garrantziaren gainean, jentia sensibilizatzeko injako lana. Integrala dela, integrala esaten dudanean ez da bakarrik arteari, kirolari, idazleari, ez baizik herriak sortu duen, herrian dagoen altxor osoa jasotzen ari da. Urrats bat emanez gaine baita ere, azpimarratu nahi nuke, jendearekin kontaktu zuzena duzuela, jendearen partaidetza, azken finean, zuen sozializazio nahia, herriarekin kontatzea eta herriarentzat egitea hori da zuen indargunea. Indargun horri eutxin behar diozue, eta nik uste parte hartzailea den horrian oso garrantzitsua dela zuek egiten ari zareten ekarpena. Oin, geure momentua da pixka bat, esperientzia desberdinak ezautu ditugu, eta oin nahi du geure eredua pixka bat antolatu edo definidu edo findu, ez? Eta pixka bat, lan horretan, eredugarri edo pixka bat, esperientzia eredugarri bezala, Orioko mai gainean daukagu, eta bertatik guk asko eskertzen du, bere garaixan etorri izana, esperientzia zuzenian erakutsi izana, eta nik uste oso baliagarria izango dela geuk modu egoki batian, modu eraginkor batian geure proiektua fintzerako garaixan.